Thank you so much. Muchísimas gracias, Jocelyn y Pedro. Gaurko azken hitzaldi nagusia Jack Sostakek emango du. Medikuntzako Nobel saria jaso zuen 2009an, telomero gisa ezagutzen diren DNA kate errepikar batzuek gure kromosomak telomerasa entzimarekin nola babesten dituzten jakiteagatik. Sintetikoa sortzeko aukerak ikertzen ari da Sostak. Horrez gain, bizitzaren jatorria ulertzeko ikertzen diardu. Kimikatik biologirako jauzia ahalbidetu zuten mekanismoak aztertuz. Autorreplikatzeko gaitasuna izan zuten lehenengo molekulak nola eratu zien alegia. Su conferencia se titula Bere hitzaldiaren izenburua hauxe da, DNA-aren eta telomeroen hausturetatik bizitzaren jatorrira. Zientziaren 11 enigma liluragarri. Eta ziur gaude, izenak berak dioen bezala, liluragarri izango dela. Txalo bero batekin egingo diogu beraz ongi etorria Sostak irakasleari. And I'd like to thank Mila esker, aurkezpen horregatik. Eskerrak eman nahi dizkiet antolatzaileei, bereziki Pedro Miguel Etxenikeri jakina, mila esker ni ona gonbidatzeagatik, eta Donostian gozatzeko aukera mategatik. Lehen aldia da, onatorren izena eta iruditzen zait hiri ederra dela, oso ederra. Eta espero dute berriz ere itzuli ahal izatea zuen hirira. Okay, this is not working. Sentitzen dut, baina ezin dut aurkezpena jarri, gustagon, bai laguntza beharko dut. Of course, everything works for Bai, orain bai, oso ondo, eskerrik asko. Bueno, laguntza behar dugu berriz ere. Mesedez. PowerPoint ulertuko duen norbait beharko dugu. So what I would like to do is basically tell you Nire aurkezpenean egin nahi dudana da, zuekin istorio batzuk partekatu nahi ditut, ederki, eskerrik asko. Esan bezala, zuekin istorio batzuk partekatu nahi ditut. Puzzle zientifikoen berri eman nahi dizuet, nire ibilbidean zehar landu izan ditudanak, jorratu izan ditudanak. Eta nik uste dut, aipatuko dudan ideia, behin baino gehiagotan, agertuko zela Passion for Knowledge-en, batez ere azken hitzaldiotan. Inguruan daukagun unibertsua galderez, puzzlez, beteta dago. Galdera, harrigarriak, puzzle, harrigarriak. Gauza, zoragarri asko daude, ikasteko aukera daukagunak. Hemen ikusten duguna diagrama bat da. Lehen zelulak izan ziren, horiek nolakoak izan ziren, horixe, adierazi nahi dugu, milioika urte atzera eginda, eta ideia horretara itzuliko gara, aurrera dago, jakina. Hitzaldi hau hitzaldi honetan abiatzeko, nik ikasi izan ditudan gai batzuk aipatu nahi nituzke, ikasle nintzenean. Hasi nintzen graduko ikasle gisa, Montrealen, Kanadan, laborategi batzuetan ari nuen, asko interesatzen zitzaidan zientzia, baina enekien oso ondo zen arlotatik jo, eta zen izango zateken interesgarriena. Eta kimikarekin izan nuen esperientzia etzen bat ere ona izan.
eta suerte handia izan nuen esan beharra daukat. Azkenean, biologia laborategi batean lan egiten bukatu nuen, zoragarria, eta organismo hau ikasten ari zen irakasle batekin, edertasun handikoa Eudorina elegans du izena, eta aukera izan nuen bizizikloa ikasteko, alga honen bizizikloa, organismo sinestezin honen egitura ikasteko aukera izan nuen, institutuko adiskide min batekin ikaragarri lan egin genuen. Eskola atzo asko utzi genituen bazter batera, piper egin genuen uste genuelako laborategiko lana asko zer interesgarriagoa zela eta ez irakaslea espergarri bati entzun. Beraz, azkenean aurkitu genuen organismo hau azten denean eta dentsitate jakin bat hartzen duenean, azten da hormonak sekretatzen, jariatzen, eta horrek eraman gintuen gure lehen argitarpen zientifikoa egitera. Hor, diferentziazio sexual bat gertatzen baitzen. Aurkikuntza handia izan zen, gauza guztiz berria izan zen. Egia esan munduan ez zituen gauza asko aldatuko, eta etzen ondarale bat ere izango, baina egin genuen inoiz sekula ikusi gabeko ekarpen bat, eta hori beretan adiktiboa da. Eta hor, apustu egin nuen zientzian lan egitearekin. Maite mindu egin nintzen organismo honetaz behar bada gehiegi, eta nire doktoregoa egin nuenean, erabaki nuen lanean jarraituko nuela hildo honetan. Pentsatu nuen, izan zitekela sistema genetiko oso interesgarria. Eta pentsatu nuen garapen prozesuak azter nitzakela, eta unibertsitatera joan nintzen, berarekin laborategira, eta han ibili nintzen urte terdi lanean, baina esperimentuak ez ziren ondo ateratzen, enekin oso ondo nondik jo, eta konturatu nintzen garai hartan akats bat egin nuela. Eta zientzian lan egiten dugunean oso garrantzitsua da besteekin hitz egitea, horrela ideiak trukatu ditzakegu, eta jendeak esan diezaguke, ez zoaz ondo bide horretatik. Edo errore kontzeptual garrantzitsu bat egiten ari zara. Beraz, hau utzi nuen, beste laborategi batera joan nintzen, eta hasi nintzen legamian lan egiten, garagardoaren legamian lan egiten, hau da Saccharomyces cerevisiae, ogila eta ardoa egiteko erabiltzen dena, eta sistema paregabea da, benetan sinestezina. Hau da, sortzen diren fenomenoak disekzionatu daitezke. Oso organismo erraza da, baina ederra ere bai. Suerte handia izan nuen berriz ere, eta adiskide on bat egin nuen, organismo honetan lan egin zuen nirekin batera, eta aztertu genuen zer gertatzen den DNA zati bat organismo honetan gintzen duten kodeak aztertu genituen. Zerulei etzaile gehiegi gustatzen haustura bat gertatzen denean. Eta badago makinaria biokimiko oso landua zeinaren bitartez DNA kate hautsiak konpondu egin daitezken. Benetan privilegio handia izan zen arlo honetan lan egitea hainbat urtean, eta nire laborategia izan nuen, lanean jarraitu nuen norabide honetan. Nire adiskideak ere nirekin jarraitu zuen, eta egia esan oraindik ere horretan dihardu, esan beharra daukat. Eta arlo oso zabala bihurtu da. Eta gu asmatzen hasi ginen puzle horiek guztiak 70ko hamarkadan, oraindik ere aztertuak dira. Eta oraindik ere gauza asko aurkitzen ari dira munduan gai honen inguruan. Hau lan guztiz emankorra izan zen. Eta nire laborategian martxan jarri nuenean, lanean jarraitu nuen gai honen gainean, DNA-aren gainean eta DNA kateen hausturaren gainean, baina zerbait gertatu zen orduan ere bai.
Niri gustatzen zait bilera txikiak egitea, jendearekin hitz egitea. Eta joan nintzen DNA-ari buruzko bilera batea, halako batean. Eta ezagutu nuen Alice Blackbird, une hartan organismo hau aztertzen ari zen bera. Hau da organismo zoragarria hau ere, tetragimena. Eta Alicek aurkitu zuen organismoaren DNA antolatu egiten dela oso modu bitxian. Hau da, organismo honek, hain zuzen ere, nukleo oso txikia du, kromosoma tradizionalekin, eta gero du beste nukleo handiago bat non DNA desglosatu egiten den hainbat tartetan. Eta tarte horiek ez dute jokatzen DNA hautsi gisa. Eta hori benetan bitxia zen. Ez zen normala eta atentzioa erakarri zidan. Eta Alicek aurkitu zuen tarte horiek, DNA tarte horiek, egitura oso berezia zutela, apartekoa. CGGGTT bezalako sekuentziak ehunka aldiz errepikatzen dira zati txiki hauetan, DNA zati txiki hauetan. Beraz, ez zegoen oso garbi ze garrantzia zuen horrek, ematen zuen sekuentziak zerbait berezia egiten duela, zati horiek egonkorrak izan daitezen. Beraz, esan genuen, kolaboratu dezagun. Lan egin dezagun elkarrekin, gai honetan egia esan, nire laborategiko proiektu txiki bat izan zen, une hartan DNA hautsiaren konpoketan ari ginen lanean, eta une hartan talde txiki bat jarri genuen martxan, eta talde hori hasi zen kromosomen muturrak aztertzen. Eta esperimentu bat egin genuen, lehizeketanik hitz egin genuen, elkarrekin esperimentu bat egin behar genuela, ez genuen uste funtzionatuko zuenik. Egia esan, uste genuen funtzionatu ezkero zoragarria izango zela, baina ala ere bagenekien seguruan ez zuela funtzionatuko, baina noizean ben probatxoren bat egitea ez dago gaizki. Beraz, Lizek DNA bidali zidan, eta nik DNA tarte bat sortu nuen sekuentzia hauekin, eta ikusi genuen mutur kromosomiko arrunt baten antzera funtzionatzen zuela, egonkorra zela ere bai. Legamia kromosoma egiazkoak ere bili genituen, eta ikusi genuen nola kromosomen muturra normalak diferenteak direla, hau da, ez direla ikusten DNA bat hausten dena bezala. Eta horrek eraman gintuen planteatzea hipotesi bat, telomeroen hipotesia planteatzera eraman gintuen, eta desberdina dena organismo bakoitzean. Horrek puzle bat ebatzi zuen DNA-aren metabolismoaren gain. Hau da, DNA-aren replikazioarek funtzionatzen duen moduaren arabera ezinezko da amaieratek kopiatzen hastea. Hau da, zelula batek DNA kopiatzen duen bakoitzean pixka bat galtzen da muturretik. Kate hortatik, beraz muturretan, kromosomen muturretan, gero eta motzagoak zen barko lukete, eta badago arrazoi bat hori azaltzeko, hori izan zen gure hipotesia. Hau da, telomero hauek, telomerasak handitu egiten duela DNA hori. Hori aurkitu genuen modu kimikoan, ikasle batek aurkitu zuen hain zuzen ere, Lizen ikasle batek hain zuzen ere, eta pentsatu genuen puzle hau ebatzia zegoela. Aspaldi danik zeramana ADN-aren erreplikazioari buruz ebatzi gabe, eta pixkana begibistakoa izan zen aurkikuntza honek garrantzia handia zuela. Entzima horrek ukuste baino garrantzia handiagoa zuela. Eta minbizi bat sortzen denean, normalean, entzima hau piztu egiten da, telomerasa. Zelula banatzen joan dadin mugagabeki. Normalean, tumore baten hazkundea mugatua da. Baina, eta orain sartzeari buruz ez egingo dut, baina sartzea oso prozesu konplexua da, faktore askok eragiten dute sartzean. Eta horietako bat da, zelula amak
hau da, birsortzea, eunen birsortzea ekartzen duenak, banaketa edo dibizio askoren bitartez gertatzen dela, zelulen dibizioen bitartez, kopuru mugatu bat dago banaketa edo dibizio horietan, hau da, telomerasa entzimak mugapatu delako. Hau da, jadanik ezin dira euna konpondu une jakin batean eta horren ondorio sartzea dator. Beraz, entzima honek arreta handia erakarri du. Eta horregatik irabazi genuen Nobelsaria 30 urte geroago. Hain zuzen ere aplikazioa izan duelako minbiziaren arloan. Eta ondoren nire interesak zertxo baita aldatu ziren. Eta bada gauza bat gustatzen ez zaidana zientzia arloan. Hau da, eremu asko daude, lehia asko dago, pertsona asko ari dira gauza berbera egiten, ematen du lasterketa bat dela. Eta ez dakiz zergatik mundu guztiak egin behar duen, lan egin behar duen eremu berean, galdera asko daudenean oraindik erantzun gabe. Eta garai hartan interesatzen hasi nintzen informazioan. Eta ze eginkizun funtsezko duen informazioak biologian. Hau da, informazioa ikuspegi askotatik begira baiteko alde batetik dugu Shannonen informazio klasikoa. Eta hor, deskribatu egin behar dugu letra eta simbolen sekuentzia zehatz bat. Baina, dugu ikuspegi abstraktoagorik. Esate baterako, kompleksitate algoritmikoa kolmogorofea, komplexotasun fisikoa adami eta zerfena, hau da programa informatiko txikiena, gai izango litzatekena, irudita zifra batzuk erreproduzitzeko, eta bar. Baina biologian ikusten dugu gen berbera kodetu egin dezaketela hainbat sekuentzia desberdinak eta desberdinak direnak aldi berean. Hori ere ikusi dugu hizkuntzalaritzan, variazioak daudela, baina mantendu egiten dela esanahia. Eta gero arago joanez, abstrakzio maila altuago batera, gure buruare galdetu diezarekogu, nola kuantifika dezakegun esanahia. Letra eta zifra batzuen esanahia. Biologia, sekuentzia baten esanahia defini daiteke modu nahiko argian zenbait kasutan. Hau da, entzima batek ondo funtzionatzen du edo ez, edo bizkor funtzionatzen du edo ez. Eta hori da esanahia, hau da, sekuentzia horren esanahia, proteina edo molekula kodetuko duena. Beraz, denbora pixka bat ibili nintzen informazioari bueltak ematen. Eta hemen dugu analogia bat informazioaren eta informazio informatikaren artean eta biologia alorraren artean. Biologian informazioa dugu gure genomari buruz, informazio hori kodetu egiten da denean, eta izango litzateke disko gogor baten antzekoa. Informatikaren arloa. Eta gero dugu RNA, transkribatu egiten da, eta gero baita ere proteina bihurtzen da, eta bere funtzioak izaten ditu. Eta ordenagailu batean ere badira hainbat eraldaketa eta transformazio. Informazioa eraldatu egiten da hainbat modutan, gero erabilgarri izateko eta arekin zerbait egin ahal izateko. Beraz, aprobetxa genezake kontzeptu hori. Eta baita ere, aprobetxa genezake ze modutan funtzionatzen duen bilakaerak, evoluzioak, gero molekulak aztertu ahal izateko eta molekulak sortu ahal izateko. Nola egin dezakegu? Bueno, liburutegi handi bat sortu genezake sekuentziekin, hau da, trilioika sekuentzia aleatorio sorritzak egun. Eta horretan, inolako funtziorik edo esanerik ez dutenak, baina modu biokimikoan hartu ditzakegu sekuentzia aleatorio horiek eta hautatu ditzakegu egin dezaketen zerbait edo guk egitea nahi dugun zerbait. Sekuentzia hori aberastu egin daiteke. Jakina hori dena ezin da urrats bakar batean egin. Beraz, zirkulo honi jarraitu behar diogu. Hau da,
zirkulo horretatik pasatu behar dugu, aukera gertatu dadin, amplifikazioa egon dadin, hautatu behar dugu berriro, amplifikatu behar dugu berriro, eta azkenean molekula populazio bat dugu, eta molekula populazio horiek egiten dute hautatuak izan diren funtzioa egiteko. Hemen adibide bat jarriko dizuet, guk laborategian lortu genuen zerbait. Hau molekula bada. Molekula hau doktoregai batek garatu zuen. Hau da, RNA molekula bada, tolestu egiten da 3 dimentsioetan, eta horrela forma bat sortzen da oso honekiko oso osagarria. Hau da, ATP deritzona hutsune txiki bat dago azaleran, eta modu bikainean doitzen da molekulara. Teknologia horrek aplikazio praktiko ugari izan zituen, eta horrekin entretenituta egon ginen denbora luzean. Eta ikasi genuen gauza bera egiten proteinekin, eta sekuentzia aleatorio mordoa lortu genuen, eta sekuentzia baliagarriak atera genituen, eta erabili genituen behartzen gauzatarako. Horretarako trikimailu interesgarri bat erabili genuen, hemen dugu RNA mezularia, ribosoma, eta konektatzen badugu proteina kate hori azkenean katearen amaieran kodetu egingo da, eta orduan hautatu egin dezakegu multzori eta amplifikatu. Urrats bat gehiago eman genuen, eta ikasi genuen oro har peptido ez naturalak sortzen. Eta hori benetan erabilgarria izan zen molekula berriak aurkitzeko, eta gero erabili zitezkenak botika berriak egiteko eta gaixotasunak sendatzeko. Eta geroago hasi nintzen, beste gauza batzuetan pentsatzen, aspertu egin zen pixka bat egiten ari nintzen horretaz guztiaz, eta urte asko eman ondoren molekulak garatzen laborategi batean, nire buruari galdetzen hasi nintzen. Eta nola hasi zen bilakaeraren evoluzioaren kontu hori guztia? Nola hasi zen evoluzioa berez? Hau da, erantzunik gabeko galdera da oraindik, puzle bat da, azken batean enigma handia da, oso erraza da evoluzioa martxan ikustea. Hau da, ekipo sofistikatuak eskura ditugunean. Baina, berez hasi zen evoluzioa, eta benetan ideia liluragarria, iruditzen zait, miresgarria. Eta hori dena beste galdera bat lotuta dago. Hau da, nola hasi zen bizitza hemen gure planetan, horrek zerikusi handia du beste galdera horrekin. Hau da, ea badagoen bizitzarek hor kanpoen, unibertsoaren beste lekuren batean, edo gu garen bakarrak, izaki bizidun bakarrak, hemen gaudenak, gure planetan. Bueno, hau bideo bada, uste dut, bai. NASAk egindako bideo bat, hain zuzen, eta bideo honetan agertzen dira bizitzaren hainbat aukera, hau da, ze bizitza aurki genezaken gure galaxian. Denok jakin nahi dugu, benetan, ea bizitzari dagoen hor kanpoan. Baina nola erantzun geniezaioke galdera honi, bueno, aukera bat litzateke, laborategian lan egitea, hemen lurrean ikusteko, ea urrats aurrerapen simple badago kimika errez batetik, kimika kompleksuago batera. Gero jauzi bat eman daitekeen biologia simple batetik biologia kompleksu batera. Horixe da bait da gugarenak. Eta baldin balego bide erraz hori, orduan espero liteke unibertsoa bizirik beteta egongo litzatekeela, baina urratsoiek zailak baldin badira komplikatuak, orduan baliteke bizitza ez izatea oso gauza normala. Eta arrunta, eta behar bada izan ziteken hain zaila hemen bakarrik gertatu dela. Hori egia esan ez dakegu. Hori da zientziaren enigmarik handienetakoa. Eta horrek astronomoak bultzatzen ditu, biologoekin eta kimikariekin lan egitera galdera horri erantzun bat bilatu ahal izateko. Eta bizitzaren jatorria horren zaila da ikasten zerbaitegatik. Aspaldi gertatu zelako. Oso aspaldi.
4,7 milioi urte duela denbora asko. Uneren batean bizitza sortu zen, ez dakigu noiz zehazki. Eta noski, evidentzia guztiak eta froga guztiak desagertu egin dira. Plaken tektonika dugu, eta bar, eta baita ere, plaka hauen mugimenduak jadanik ez ekartzen du garai hartako ezer ez egotea lurraren azaleran. Egin ezakegun gauza bakarra, da saiatzea ulertzen, kimikaren eta fisikaren legeak, eta horrela bide balizko bat berregiteko bizia bilatu nahian. Galdera ere oso zaila da, ze bizitza modernoa oso komplexua da. Egitura oso komplexuak eta ederrak ditugu, hemen ikus dezakegun bezala irudi honetan. Eta gero gainera, kimika oso komplexua dugu, entzima asko dituena, oso komplexuak. Eta horregatik oso zaila da, imaginatzea, nola honelako zerbait sortu zen ezerezetik. Eta are gehiago esango dut, gainera komunikatzeko modu hori ikusten dugu, DNA-ak, RNA-ak eta proteinak, nola komunikatzen dira elkarren artean, eta komunikatzeko modu hori berezia da zelulen barruan ere bai. Horregatik da horren zaila ulertzea. Ze sistemaren parte bakoitza besteen mende dago, hau da ezin da DNA kopiatu RNA-aren laguntzari gabe, eta ezin da kopiatu proteinen laguntzari gabe, eta ez ere prozesu kimiko horik izan gabe, baina ezin dugu RNA-arik izan, DNA-arik gabe, eta ez da proteinen laguntzarik eta enzimaren laguntzarik gabe. Hau da, guk ez ditugu proteinak egin DNA-an dagoen informaziorik gabe. Beraz, denaren mende dago. Eta beraz, nola hasi daiteke horrela sistema bat modu espontaneo batean ez zegoen, ez dago erantzuna razionalik. Baina 60ko hamarkadan oso pertsona intelige batzuk, Francis Crick, Argal eta besteak beste zientzialari batzuk konturatu ziren, hasieran bizitza askoz errazagoa izango zela. Eta hipotesi bat garatu zuten, eta esan zuten bizitzak hasieran RNA bakarrik zuela. Eta inorketzien sinistu, noski, 15 urte geroago Thomas Cech eta Cindy Ockmanen aurkitu zuten RNA molekulak entzima gisa jokatu dezaketela. Hau da, gai direnak entzimak katalizatzeko. Eta horrek guztiak galdera aldatu zuen. Ze orain, ulertu behar dugun gauza bakarra da, nola kimikak sorditzake erreplikatzeko gai diren molekulak. Eta orduan, oinarrizko galderak arlo honetan, hauek dira. Hau da, ulertu behar dugu, nola sortu zen bizitza biologika bisistema desberdinetetik. Mintz zelularra, gaur egungo planetako bizitza osoak zelulak ditu. Eta gero informazioa dugu horre bai. Hau da, informazioaren sistema. Informazioaren sistema hau DNA-an eta RNA-an dago. 50ko hamarkadan, Miller, doktore gaiak, aurkikuntza zoragarri bat egin zuen. Hau da, txinpart elektriko bat sartuz gero gas nahasketa batean, lortu zuen aminoazidoen aitzindariak sortzea. Eta gero leherketa bat egon zen, emaitza leherketa handia egon zen, hainbat esperimentu egin ziren, adibidez, Juan Orok 1968an frogatu zuen zianuroa, hau da, zianurua pozo ikaragarria dena, pixka bat kozinatzen baldin badugu, horrek eman zezaken adenina sor zezaken. Eta beste ikerari batzuk hasi ziren pentsatzen, gauzaiek berbada ez dira uste bezain zailak, berbada uste baino errazagoa izango da hau guztia. Baina, etzen horrela gertatu. Esperimentuak egiten ditugunean,
milioika konposatu izaten ditugu tartean. Eta arrezkero, esate baterako John Zabalanek erresuma batuan, beste askoren artean, hause egiten saiatu da. Saiatu da, ulertzen ze bide dauden. Hau da, nola sor daiteke zianuroa. Eta nola bihur dezakegu zianuro, bizitzaren hainbat adreiluetan guztietan eta aurrera egiten ari gara. Oraindik ez dugu bukatu, baina nik uste dut, gero eta hobeto ulertzen dugula nola sor daitezkeen bizitzaren molekulak. Eta gero zer? Oraindik ere galdera funtsezko bat dago. Hau da, sustantzia kimiko mordoa badugu, sustantzia kimiko zuzen guztiak nola kombinatu daitezke zelula bizi bat sortzeko. Horixe aztertzen ibili gara nire laborategian azken 20 urtean. Bideo txiki bat proiektatuko dut orain. Lehen horrela pentsatzen genuen. Pentsatzen genuen entzima kopia genitzakela, RNA modu honetan. Hau da, hemen kate bat dugu, ARN kate bat, ingurune oso aberats batean, eta ikus dezakegu nola piezak enkajatuz doaz leku egokean kate hori kopiatu ahal izateko. Baina ez da horren erraza, uste genuen hasieran errazagoa izango zela, baina etzen ala izan. Baina, bueno, aurrera egin dugu gure nire laborategian. Eta horren askoz ere beto ulertzen dugu, oraindik ere galdera asko gelditzen dira ebatzi gabe, baina badago beste zati bat, beste elementu bat, jokoan sartzen dena hemen, eta saiatuko naiz azuei azaltzen. Hau da, zergatik gaude zelulek osatua, eta zergatik dute zelula horiek mintz bat, eta zergatik definitzen gara norbanako gisa modu honetan. Pentsatu beharra dago, zer gertatuko litzateken, edo zer gertatuko litzaieken molekula informazionalei, RNA-ari, DNA-ari, eta bat. Zer gertatuko litzaieken, molekula horiek ez ba leude lokalizatuta espazioaren ikuspegitik. Hemen, hainbat molekula ikusten ditugu, eta hemen badugu bertsio mutante bat. Hau da, mutazio bada azken batean. Eta hobea da kopiatzeko orduan, eta elkar egiten du mutazio horrek, molekula mutatu horrek, interaktu egiten du beste molekula batzuekin, baina ezin dio bere buruari lagundu. Beraz, mutazio horrek ez dio abantaila bat ematen mutazio hori deraman molekulari. Beraz, hor ezin dugu evoluzio bat izan Darwinen arabera. Mutazio horrek bakarrik besteei laguntzen badio eta ez badio bere buruari laguntzen. Beraz, beharrezkoa da feedback positibo bat izatea, mutazio batek bere buruari lagundu ahal izateko. Eta imaginatu badezakegu gauza bera gertatu daitekela, adibidez, mintz konpartimentu batzuetan. Gelaska batzuetan, hemen sekuentzia desberdinak ditugu, hemen mutazio bat dugu, eta konpartimentu hauek erreplikatu egiten dira, eta molekulak barruan ere erreplikatu egiten dira, eta azkenean konpartimentuak ditugu. Konpartimentuak molekula mutatu hori bakarrik dutenak, eta gero ditugu beste konpartimentu batzuk ezer bakar bat ere ez dutenak. Eta horrek danak funtzionatzen baldin badu, molekula mutatuak bere elkarre laguntzen badiote zelularen barruan, konpartimentu horren barruan, orduan horretarako berritugu bi sistema. Informazioa molekula batean eta behar dugu konpartimentuan non mutazioiek elkarri lagunduko dioten. Eta konpartimentu horiek oso interesgarriak dira. Oso gutxi aztertu den zerbait da kimikaren barruan. Beraz, gai dira automiliztatzeko molekula oso sinpleak dira. Hemen ikusten dugu azido koipetsua, oliba oliotik datorrena, eta oinarrian xaboi baten antzekoa da. Hau da, nahazten bali baditugu molekula hauek uretan, auto-antoratu egiten dira mintzetan, eta sortu egiten dituzte egitura zoragarri eder hoiek.
hau da, esferantzeko bat, eta fenomeno fisiko bada azken batean egitura hauek osatzen dituztenak gogorak hartzen dizkigutenak zelulak. Individual identity. Harrigarria iruditzen zaidan beste zerbait da, nola elementu horiek, osagai horiek, beraien identitate individuala mantentzen dute. Besikulak dira eta besikula horiek beren identitatea mantentzen dute. Hor ikusten ditugu batzuk, berdeak, gorriak, nahastu egingo ditugu eta mikroskopikoan behatuko ditugu. Eta astebete barru oraindik ere besikula bakoitza izango da entitate independente bat. Denbora askoan mantentzen dute entitate hori. Naiz eta elkarrera egiten ari diren denbora batez. Most amazing and beautiful things to me about these structures is that they can spontaneously Gauza harrigarrienetako bat da, besikula horiek hasi egin daitezkela eta biziraun dezaketela. Beraz, molekula sinplea dauzkagu, besikula horiek molekula sinpleak dira, eta ikusten dugu nola forma horiek mugitzen hasten dira, nola banatzen dira modu espontaneoan, eta denboran zehar nola deformatzen diran, forma galtzen duten besikula horiek, eta besikula txikiagoa sortzen diren. Antzeko zerbait gertatzen da zelularen banaketan, divisioan, baina hori kimika purua da, fisika purua. Hemen prozesu bat dago, non lehen zelulak banandu ahal izan ziren, behar bada kimika eta fisika oinarrizko honen araberekoa izan liteke. Hori baina zailagoa da ulertzen informazioaren kopia nola gertatzen den. Ustete luzatzen ari naizela, beraz oso labur jardungo dut honi buruz. Nola kopiatu daiteke informazioa? Ez da guk espero genuen bezala gertatzen. Uste genuen kopian zegoela dena oinarrituta, ez da biologian. Biologian nola funtzionatzen zuen, horrela uste genuen oinarrituko zela prozesua, baina gero ikasle bikain batek esan zigun edo ikusi zuen ez zuela horrela funtzionatzen. Eta aurrera egiten hasi ginen. Ikusi genuen kimika, erabilia daitekeela, informazioa kopiatzeko enzimarik gabe. Modu oso sinplean eta oso primitiboan. Ulertu genuenean kimikak horrela funtzionatzen zuela, beste ikasle bikain bati esker, lortu genuen sistema kombinatzea, uztartzea, zer egin genuen? RNA pixka bat jarri genuen besikula handi baten barruan, tamaina handiko besikula baten barruan, hemen ikusten duguen, RNA pixka bat daukagu hemen, hori molekuletan sartzen dugu, kopia bat egiteko balio duten molekula horietako batean, eta orduan ikusten dugu prozesu kimiko bat sortzen dela, kopia bat gertatzen dela, alegia. Eta hor ikusi genuen, behar bada, bi sistema kombinatu genitzakela, material genetikoa gongo zen barrua, hori kopiatu eta replikatu egin genezaken, material hori guztia, kombinazioa posible da orduan. Eta berra da, horrela, azalden zake nola sortu ziren lehen zelulak lurra zalean edo lur gainean. Beste kontu bat, asko dakigu, prozesu kimiko ez, zelulen banaketa horretan eraingo zutena, baina nola gertu ote zen hori duela milioika urte lur gainean, ez? Ze beste hori, laboratorio batean gertatu da, eta hor, behar ditugun tresna guztia dauzkagu, baina nola gertatu zen hori lurrean, gure lurrean. Arrastoren bat badaukagu, ez gaude ziur, baina hipotesi batzuekin lanean ari gara. Eta esango nuke, horietako onena hau izan daitekela. Garai hartan, sumendiak zeuden, sumendi oso dinamikoak, inguru oso dinamikoak ziren, adibide honetako bat izango litzateke, Yellowstoneko parkea, eta inguru horren antzeko asko daude planeta osoan barrena, aintzirak, tximini hidrotermalak zeuden bertan, inguru horietan, uraren fluxuak gora egingo zuen, zabaldu egingo zen, nahastu egingo zen. Eta
uste dugu horrek behar bada lehen zelula ziklo bat sortuko zuela. Scientific Americaneko artikulu bat daukagu hemen, zein da honen atzean dagoen ideia. Zelula primitibo hura, antzinako zelula hori aintzira horretara helduko zela, hotza egongo zen bertan, gero tximinietatik ur berotara iritsiko zen, eta orduan banandu egingo ziren berriro ere kopiatu ahal izateko, eta horrela sartuko ziren nutrienteak hor barruan ere, elikagaiak. Hau eredu oso simple bat da, ikusteko nola inguru oso konplexu batean, non interakzioa gertatzen diren protozelulekin, protozelula simplekin, nola horre guztiak eraman dezake aztera, kopiara eta banaketara zelulei dagokienez beti ere. Hau Yellowstone dugu, hemen beste estenatoki bat daukagu. Hemen ikusten dugu terraza batzuetan nola mugitzen ari den ura eta eguzkiaren ultramore izpiek nola jotzen dioten. Behar bada, protozelula horiek arroka gainean egongo ziren. Inguru hau dinamikoa da, fluxu batzuk gertatzen ari dira, eta esango nuke edo uste dugu inguruiek ezinbestekoak direla, hasiera hartan ezinbestekoak izango zirela. Behin evoluzio bat, bilakaera bat gertatu denean, sistema evoluzionatu bat daukagunean, orduen zelula horiek ikasiko duten nola egokitu, ingurura nola egokitu aldegia, kodetzeko gai izango dira beraien genoma, informazio gehiago izango dute inguru horri buruz, eta horre konplexutasuna handiagoa ekarriko du eta biologia hortik joango da garatzen ondoren. Ozen atzera, aipatu da zerbaitetara, galdera honetara hain zuzen ere. Hor kanpoan ba aldago bizirik. Ez dakigu, ikusi beharko da erraza ala zaila den, zentzu estatistiko batean. Zaila ala erraza den bizitza hori sortzea. Astronomian exoplanetak ikasten ari da, ikertzen ari dira, eta galdera hau planteatzen ari da, arlo horretan ere. Badirudi aktibitatea handia dagoela laboratorio kimikoetan, ikusteko ea bizitza gertatu daitekenea hori erraza den ala zaila den. Aipatu dudan lan hori guztia ikasleek garatu dute, ikasle harrigarriak urteetan zehar nirekin batera lan egin dutenak, eta hoien esfortzuari, hoien aleginari esker ezagutza hori sortu dute, eta horrekin uste dute gaurko aurkezpena bukatu behar dudala. Eskerrik asko.